Emakumeek gerra ondoan Euskal Herrian egin zuten lanari buruz mintzatu da Jon Abril, isildutako eskuak liburuan 11 lanbidetan aritutako 14 emakumeren istorioak biltzen ditu gure ondoan dagoen lagunak Jon Abrilek hain zuzen ere. Egunon, Jon? Egunon. Bueno, 11 lanbide eta 14 protagonista, zergatik sailkatu dituzu modu horretan? Historia bakoitza emakume baten inguruan edo arrastoan eraiki nahi izan nuen, kasuren batean nahi eta bilatu nuen adibidez leku diferentetan lanbide berak ze isla izan zuen, eta bertze batzuetan emakumeek eurek eskatuta lankide batekin batera nahi zutela egin kontakizuna. Aizu, eta gaurko protagonista Oteizarra eta Baionan irakasle. Konta idazu, bere izen propioa? Libe Goñi Garate, Oteitzan sortua eta 3 urte zitula Lazkaora bizitzera joandakoa, aita Oteitzakoa zuen eta ama Lazkaotarra, eta ama ere maistra zuen, eta ibilera han hemenka ibili ziren leku diferentetan amaren lantokiaren arabera, eta amak eragin handia izan zuen Liberen ibilbidean, eta baita lanbidea aukeratzeko garaian ere, maistra ikasketak egin zituen garai hartan, lehenago hainbat monja kolegioetan eta ikasketak egin ondotik, eta guziz frankistak ziren monjak zirela batentzun, baina pedagogia ona zutela, eta Libek maistra ikasketak egin ondotik Joanes Etxeberrian dereñoen erresidentzia intzindari hartan parte hartu zuen, ikastolen sorrerako urteak ziren, eta hegoaldean hasi zuen ibilbidea Andoainen, eta Laster Iruñara etorriko zen lanera, baina ikurriña bat atera zuen, 1979an Iruñako karrikaren batean, eta polizia etxera joan zitzaion bila, ez zuten etxean harrapatu eta alde egitea erabaki zuen, eta Donibane Loitzunera iritsi zen, eta handik Baionan bukatuko zuen maistra lanetan. Dena den, mugaz bestaldean, pesatzen dut beste giro bat ikusiko zuela, biziko zuela, ezta? Hemen, garai frankista zen, bertako bizitza giro bat, giro politiko bat bestaldean. Askatasunena bai, baino euskara falta zitzaiola erraten zuen Libek, erabat harrituta gelditu zen nola hegoaldean hasita zegoen frankismoaren kontrako borroka horrek ekarri zuen bertze euskara berreskuratzeko grinia, aurrek euskaraz ikastekoa, eta iparraldean horrelakorik ez zuen deusera rautu, 79. urtean orainik ez zegoen ikastolarik Ipar Euskal Herrian, eta horrek bai harritu zuela aldi berean bertzelako askatasun batzuk eta ezagutu zituela, eta kontraste hori kontatzen du berak, ez? Zer gehiago, dio Libek, gaur bertan, bestaldean ere ikastolak badira, baino modu ofizialean azterketak egiteko nahiko traba, ez da? Bai, eta hori da, trabaz beteriko ibilbide profesional bat izan da Liberena, kasualidadez erabaki zuen lanbideak eta ezin izan entzuela arituan etzelako ikastolarik, eta beraz Parisera aldegin behartzuela izeba baten gana, eta nolabait bizimodua atera. Baina trena hartzeko puntuan zela Argitxu Nobliaren senarra agertu zitzaion euren 3 semeentzat euskara irakasle bat behartzutela, eta haiek ezagutu gabe haien etxera bizitzera joan zen, eta haien egongelan euren 3 semei euskara eskolak ematen hasi zitzaien, eta segiduan gehitu ziren, haien lagun batzuen bertze ahot batzuk gehiago, beraz egongela batean euskarazko eskolak ematen hasi zen, eta apopilo edo alokairuan zeuden etxe hartan, etxeko nagusiak jakintzuenean eskola bat zela handik bota zituen, eta horrela sortu zen lehenbiziko ikastola iparraldean. Horixe esan behar nizun, bertan hazia, ez da? Bestaldeko, iparraldeko ikastolen hazia. Bai, ja 5-6 hor zirenean, ikusi zuten
liberi soldata bat ordaindu behar zitzaiola, legeztatu egin behar zutela, leku duin bat behar zutela horrentzat, eta pixkanaka paperak egiten hasi ziren, legeztatzen, gela bate bilatzen, eta horrela hasi zen oharkabean sehaska izena paratu zioten eskola, lehen hezkuntzako eskolarik ezintzelako eraiki, baino bai sehaska eskolak deitzen zirenak edo nolabait 6 urte azpiko haurrentzako gelak, eta oharkabean murgildu ziren gaur egun Ipar Euskal Herriko ikastolen elkartea den horretan, eta bueno, hasi ziren ikastola bera ere karrikara ateratzen, ez? Eta kontatzen du Libek, adibidez, Baionan lehenbiziko olentzeroa antolatu zutenean, edo Abangoitzen ere olentzeroaren bueltan eta nola erraten zuten espainol honek zer ekarri duen onat, eta borrokatu behar izan zuten euskarak leku bat lortzezan kalean, eta euskal kulturari ere leiho bat idekitzeko, ez? Baina borrokatu behar izan zuten soldata duin batzuk lortzeko, borrokatu behar izan zuten gela duin batzuk edukitzeko, garai latzak, eta gero Liberen kasuan gainera, hasi zirenean nolabait irakasleak eta irakasle soldatak kobratzen, hegoaldekoa zenez, bere titulua ez zioten homologatu, eta beraz urte honitzez denetarako neska kontratupean aritu behar izan zuen lanian, ez? Beraz, aintzindari eta borrokalari izatea nahiko garesti ordaindu zuen Libek. Gure gaurko protagonista beraz, Libe Goñi Garate, Oteizan jaiotakoa, eta gero Baionan irakasle, emakume, gerra ondoan bizi izan zituzten istorioak Jon Abrilek bildu dituen lan horretan isildutako eskuak liburuan. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.